Esango dizuet, eta ondo dago, halako debateak eta sortzea, baina gure Janirek problematxo txikiren bat izan zuela joko hauetan. Janirek ez ditu egin kirolak, eta, bueno, ustete gaixo dagoela edo ez dagoela bere honenian. Epai ezara, ez? Baina atzo abian txarpen egon ez dut egin. Zuk animatu, Janire! Neuk animatuko. Saltira eta vuelta, Ez bada ondo aurkitzen eta ez bada ondo sentitzen ezin dugu norbeti forzatu edo obligatu edo zeo zer egitea. Enazela ondo aurkitzen, ez dakit nola esan, ez nagoela ondo benetan. Ez dutela jolastu naiz, atzo gaua gainera zotzartu pasatu eta atzo gabian botakasi nintzen da, daukat gogorik ezer egiteko. Urrengoan egingo dut, baina eske orain ez daukat gogorik. Nik agian beste izakera bat izaten aldutez eta askotan oso buru gogorra naiz eta saiatzen naiz eta ezin saiatzen naiz. Baina, bueno, errespetatzeko modukoa da, ze atzore gaixorik egon zen. Nik adibidez ez dut jolastuko, orduan... Ja, beste jokun bat denak alduna jolastu. Taldean berdinak izateko, pertsona kopuru berdinak izateko, ez dakit beste jokoren bat edo nola egingo duzu. Bi taldetan benaukan pentsatuta. Zertara jolastu dezakezu? Hori da. Jolastu ez daukat, ez nago ondo. Adibidez, bomban jolastu dut nuke? Ez. Ni pentsatu dut esan dela, más que nada, pues, pereza edo. Bueno, bomban behintzat erdian jarria kontatzen, jo aportazioa hino behintzat. Bomba, por ejemplo, bakarrik dela pasatia, esan egon altxata, eta ez dugu nahi izan, bueno, respeta dut. Nire amorru bakarra da ez egitea. Ze asko gustatzen zait, danetarik egitea, jolastea, barriak egitea eta bar. Eta niretzako hori puntu negatiboa da nire buruari begira. Bideo ikusita gero tokatuko zaizu zerbait esatea. Etzen eukan gogorik edo etzen den ondo gaixo ibilitzinela ere aipatu duzu hor momentu batean botaka eta... Ez dut negarri egin nahi berriz ere. Daramatzat urte batzuk gaixotasun bategaz, ni badaki zer dan 40 kilo pisatzea eta 150 kilo pisatzea. Eta oso tratamendu gogorra nabil egiten. Eta ia egunero egoten naz botaka edo desmaiatu egiten naiz eta kirola egitea debekatuta daukat. Eta niri asko gustatzen zait beti egon naizelako kirola egiten nire bizitza da. Eta niri zait gustatzen horrela ikustea eta badakit nire laguneko oraindik ia guztiek ez dakitela nire arazoa zein den, baina amoratzen naiz ze nik nire gogoak oso handiak dira gauzak egiteko, baina nik limite bat daukat. Eta ezin dudanean ezer egin, nik gogorra izan behar naz, eta esatia egiteko ez dela, azkenean ospitalean bukatuko dut, eta... Asuntoa da, ez dela ez daukazula gogorik, Janire, gaixotasun bat daukazula, ez da, zuk esan da bezala, eta hori dela arrazoia, ez? Beraz, nik uste hemen inork ez daukala ezer zuri atxakatzeko edo, alegia, denok ulertuko dugu, ba? Beak azelarik esan zuen gaixotasuna batik ezintzula, da inorrek ez dio ezer esan, osea, ulertze dugu da. Baina ezke bideo ikusten dut eta... Alegia, esango diogu Alaini ez dela pereza. Bai. Gainera Alaini bera badaki. Hor momentuen esan duten jakin, gero azaldu osten zer pasatea atxon eta hori beran gaixotasune eta super gogorra da. Bai, beran azalpena dako da ez dugu zan igual publikatu edo. Bai, nako. Zitzaion atzo edo erainun surfa egiten. Surfa da kirol bat nahiko exigentia, igeritia eta neketsua da, eta hor pilota pasatzen bakarrik gaizinaten, hor, ez dakit. Pilotak pasatzeko behintzat alegina... Alegintzen naizelako gauzak egiten, baina zapatu gabean botaka egon nintzen. Da ni badakit ezin badut egin, ezin dudala egin. Nire limitazioak badakit non dauden. Eta ezin badut egin, urrengo egunean, korputza oso txartu daukat, bakarrik 3 ordut egin nuen lo. Goizeko bostetan isatuta nengoen oraindik, tripako minarekin eta mareatuta eta botaka gogoekin, eta oso txarto pasaten dut. Da ni badakit bideo bat... Inorek ez du jakingo, hori...
barkatu? Zuk baino beto inorrek ez duela jakingo, noiz Nik uste aldezun da, noiz ez. hori berak bizi du eta berak jakingo du ondoen gestionatzen eta nola dagoen eta zer komeni zaion eta zer ez. Orduan, nik beti ahalegintzen naz eta ahaleginduko naz gauza guztiak egiten, baina nik nire limitazioak badakit. Eta egun horretan, gainera, nik txarto sentitu nintzen da, neska batzukin hitz egin nuen, gustatuko litzaidek egun guztietan kirola egitea, jolastea, bizitza normal bat izatea, baina momentuz ezin dut. Animo, animo. Orain, behintzat platoan eta ondo zaude, alegia ez daukazu problemerik eta problemari badaukazu niri besarka bat emateko? Ez. Bueno, igual bai ez. Txalo bat. Animo,